Ingen ditzanik UPV kantolatzen duen orientazio azokan ezagotu nuen estan baten. Asko gustatu zitzaidan ingenieritza enpresan lan egitearekin kombinatzearen atala. Eri gehien erakarri zidana, da ikusi nuela azkenan IMH dagoela Elgoibarren kokatuta, jakinda kombinatuko nuela enpresako atala ingenieritzako ikasketekin, ba, Elgoibar zela Tokio berena ikasketa horiek egiteko. Alderdi teorikoan, lehenengo maila nahiko oso ondo eraman nuen, uste ezagutza horiek nahiko arneatuta neuzkalako, aldi berean atxaldetan egiten genuen formakuntzarekin, enpresan sartzeko falta zitzaizkidan ezagutzak barneatu nituen. Beti nekien ikasi behar nuela ingenieritza bat, baina benetan ezakizu gero zer den ingenieri baten lana. Artxalez egiten den formakuntza tekniko horretan, interesa handia dagoela, berezuk ere ezagutu nahi zuelako zer den industria eta bakizuelako formakuntza horri esker, gero errazago sartuko zarela enpresa munduan, erakarri egiten zaitu. Ezkenean makinekin zaudelanean oso gustora egin nuen altxaleko formazio hori. Nire kasuan, batxilergotik etorrita, nire enpresako atala bigarren kurtsuan hasten zen, orduan lan mundura sartzeko, bai jakin behar zuela zure perfilia sartzen. Nire kasuan, Asmaola zentroan hasi nintzen lanean, eta bertan lehenengo egunetik finkatu nituen zein izango zen nire perfil profesionala. Bai enpresa aldetik eta bai unibertsitate aldetik tutoreak izendatzen dira, eta jarraipen bilerak egiten dira kompetentzia edo perfil hori ondo garatzen dela ziurtatzeko, eta hala ez den kasuan egin behar diren ekintzak definitzeko. Alderdi akademikotik lan batzuk egitera gustatzen gaituzte enpresa zer den eta bere funtzionatzen den ondo ezaguteko. Enpresan dudan funtzioa da industria 4.0-ko ezagutzak barneratzea eta zehazki fabrikazio egarriaren inguruan. Ingenieritza dualean enpresa ezagutzeko bigarren pausoa memoria teknikoa egitea da. Egin behar izan duena da fabrikazio egarrian duen teknologien analisi bat eta era berean enpresan erabiltzen duen makinaren deskripzioa. Behin enpresan hasita, denbora pasa ahala eginkizunak handitzen joaten dira. Eta geroz eta ardura gehiago daukazugun. Gaur egun, ja hirugarren mailan egonda, egiten ari naizen lana da ikerketa zientifiko-teknologikoa, nun aurkitu behar ditudan fabrikazio egarriko makinan material berri batentzako fabrikazio parametroen balio optimoak. Arlo honetan eduki ditudan funtzioak, ba, izan dira lehenik eta behin investigazioa, formakuntza bat ematea, teknologia honi buruz, edukiak sortzea, interesa eduki dezaketen enpresa desberdinei, ba, aurkezpenak egitea, demostrazioak makinarenak. Laugarren maila hasieran, atzerrirako misioa egin beharko dut, eta nire kasuan Inglaterrara joango naiz, remisa hau enpresara, bertan fabrikazio egarrian adituak baitira, eta nire kompetentzia garatzeko aukera ezin baita. 10-12 asteko egunaldia izango da, eta bertan alderdi teknikoa garatzeaz gain, hizkuntza ingelera garatu ahal izango dut, eta zure herria ez den toki batean bizitzeko gaitasunak. Atzerriko misiotik etortzerakoan, laugarren mailan gradu amaierako lana egin beharko dut, eta kasu honetan enpresan ezarriko den proiektu bat izango. Inglesaren aldetik iruditzen zait ezinbestekoa dela maila on bat edukitzea, nire kasuan gutxienez, lanean irakurri behar ditudan artikulu, txosten eta informazioa ingeles ez dagoelako. Ni ingenieritza hasi nintzenean, oraindik ez neukan ingeleseko ziurtagiririk, baina ikusita beharra ingelesarena bigarren mailan lortu nuen bi mailako
ziurtagiri ofiziala. Ikasten baduzu ingenieritzat eta gero hasten bazera enpresan, ba, jazakazu konexio hori biak batera eginda, zoaz, bai kontzeptu tekniko horiek eta bai kontzeptu teknikoien aplikazioa aldi berean egiten. Edozen ingenieritzaren helburua azkenan da enpresa batean lan egitea, orduan ja ni bigarren mailatik ja enpresa batean ari naiz lanean, orduan ja lortu dut ingenieri bezala nire helburua. Ingenieritza duala egiten hasiko den ikasle bati ni gomendatuko nioke klasean egonda klaseko orduak guztiz aprobetxatzea, horrela gero etxean obere kontu lan gutxeko egin behar izateko, eta eraberean enpresan jakin da enpresak nahi duena zu formatzea dela, aprobetxatzea enpresak ematen ezkizun aukera denak.